Arratsalde on, gerturatu zaretenoi, zareten guztioi, eta etxetik jarraitzen ari zaretenoi. Lehenengo eta behin, eskerrik asko Martin Ugalde Parkeari ekitaldi hau egiteko lekua utzi eta babesa emateagatik. Eta Berria egunkariari eskainitako baliabide guztiengatik. Udalbiltzaren sorreratik, Euskal Herriko lurralde ezberdinen arteko kohesioa eta lankidetza sustatzea izan da udalbiltzaren kezka eta lan ildo nagusietako bat. Beste funtsezko ardatz bat, udalbiltzaren xede berdinekin lan egiten duten eragileekin elkarlan estua garatzea izan da. Hori dela eta, zuzendaritzatik erabaki zen 2020 eta 2021 urteetan zehar Euskal Herrian kohesioari eta ruraltasunari begira garatu diren eta garatzen ari diren ekimenei buruzko azterketa bat egitea. Ekimen horien eragina, emaitzak, pertzepzioa eta etorkizunerako bilakaera zein den jakiteko. Euskal herritarrok batzen gaituzten zubi horiek aztertu nahi izan dira beraz ikerketa honetan. Iparraldea hegoaldearekin lotzen dutenak, edota mendebaldea ekialdearekin. Egun, Euskal Herria hiru administraziotan banatuta dago, alabaina. Zorionez, aspaldidanik 11 dira herritarrak kohesionatzeko abian diren egitasmo eta ekimenak. Euskararen arloan, kulturaren arloan, hezkuntzaren edo ezagutzaren arloan, ekonomiaren arloan. Urte hauetan zehar, ibilbide interesgarria egin dute guztiek, eta guk udalbiltzatik Astikerren laguntzarekin egindako bidea aztertu eta orain arte bildu duten uzta ezagutu nahi izan dugu. Euren gogoetak entzun eta etorkizuneko eginkizun posibleetarako horiek kontutan hartu. Hori dela eta gaurkoan, batetik Astikerrek egin duen ikerketa ezagutzeko parada izango duzue. Enara Izagirre teknikariaren ahotik eta ostera ikerketa bera udalbiltzako webgunean ere izango duzue eskuragarri. Bestetik, lanketa honetan parte hartu duten hiru eragileekin batera kohesioaz arituko gara mahaiaren bueltan, udalbiltzako lider Hernandoren gidaritzapean. Besteak beste, Berriatik Martxelo Otamendi, Bertsozale Elkartetik Aritz Zerain eta Errigoratik Erruki Ezkurra izango ditugu kalakan. Gaur aurkeztuko dugun hau ikerketa osoaren lehenengo zatia da. Bigarren zatia 2021 urtean aurkeztuko dena gaur bertan abiatuko da. Eta kohesioari eta ruraltasunari begira jendartean zabalduta dauden diskurtso ezberdinak ikertuko ditugu. Zalantzarik ez dugu gaurkoan gogoeta interesgarriak entzungo ditugula. Eta dagoeneko eskuragarri dagoen ikerketarekin batera Euskal Herriaren kohesioa eztabaidaren erdigunera ekarriko dugula. Eta itxaropena dugu gogoeta hauek guztiak baliagarriak izan daitezen. Biharko Euskal Herria kohesionatu bateranzko bidean aurrera egiteko. Horrela ba, Enarakin utziko zaituztet, ikerketaren berri emateko. Kaixo, arratsalde on. Eskerrik asko denoi etortzeagatik gaur. Eskerrik asko, foruari espazio hau eskaintzeagatik eta udalbiltzari ere ikerketa hau martxan jartzeagatik. Enara Izagirre naiz, Astiker Soziologia ikerguneko teknikaria, eta gaur aurkeztuko dizkizuet 2019ko udazkena eta 2020ko udaren artean egindako ikerketa honen emaitzak. Eskaera udalbiltzaren proposamena izan zen, Euskal Herria kohesionatzen duten proiektuen inguruko ikerketa bat egitea, zeintzu diren, ze ezaugarri dituzten, zein diren beren eraginak, ze indargune eta ahulgune dituzten, aurrerantzea begira ze bide egon zitezken, horren inguruko hausnarketa bat egiteko lana. Eta horri begira, egin dugun ikerketa izan da honakoa, bi zatitan banatu dena, eta saiatuko naiz, emaitzak modu labur batean azaltzen, gero esan duen bezala baita ere ikerketa publiko egongo da, ikus dezazuen, beraz sakonago bertan aztertzeko aukera izango duzue, eta helburua da, aurrera begirako eztabaidarako tresna bat gehiago izatea eta gaiak mahai gainean jarri eta gero hausnarketak sustatzea. Beraz, espero dezagun balioko duela hortarako. Kik? On dago, ba. Ai, U S B-a. Tori. Beti arazo teknikoak egon behar dute, hoi jakin dezazuela. Zuzeneko gauza dira. Bale, oso ondo, guain ja bai. Bueno, bi fasetan egin genuen lana, lehenengo eta behin hasi ginen pentsatzen, bueno, ekimen kohesionatzaileak aztertu behar ditugu, zein dira ekimen kohesionatzaile horiek, eta horretarako Aztikerretik planteatu genuen, bueno, Udalbiltzarekin elkarlanean, bueno, gizarte bizitzako eremu desberdinetan jartzea fokoa edo hainbat eremu kontenplatzea. Beraz, bueno, begirada jarri genuen hainbat eremutan, bertan ekonomia, kultura, euskara, hezkuntza, komunikazioa, jakintza, feminismoa eta genero eta sexu aniztasuna eta jatorri eta kultura aniztasuna, eta 617 erregistro edo elementu desberdin aipatu zizkiguten. Eta, bueno, momentu horretan hainbesteko aniztasunarekin gelditu ginen, bueno, eta zertaz ari gara kohesioaz ari garenean, hizketan. Orduan, jarri genituen, bueno, irizpide batzuk, horien arabera, zerbait elementu bat kohesionatzaile edo ez, baloratzeko ikerketa honentzako. Ondoren eztabaida egon zen, gero ekarpenak ere jaso genituenean ikusi zen, batzuentzako irizpide zabalegiak baloratu zuten batzuk, besteek estuegiak, hor ere, bueno, eztabaida egon daiteke, noski. Geuk ikerketa honetarako Udalbiltzarekin, jarri genituen irizpideak hauek izan zian. Epealdiai dagokionez, 2000tik hona, aktibo egon diren ekimenak hartu genituen kontuan. Lurraldetasunari dagokionez, gutxienez bi lurralde edo probintzietan eragina zutenak, eta ez izatea ikuspegi autonomiko bat edo, estatu mailako bat. Hori planteatu genuen lurraldetasun ikuspegiari dagokionez, eta gero gizarte edo jende talderen batean eragin zuzena izatea. Hiru irizpide horiek jarri genituen, bueno, pixkat kriba egiteko 617 erregistro horietatik, eta gelditu ginen 293 erregistro desberdinekin, elementu desberdinekin, eta orduan egin genuena izan zen lehenengo eta behin, publiko zegoen informaziotik, beren inguruko oinarrizko datu batzuk atera. Epealdiak noiz hasi eta amaitu ziren, hizkuntza, lurralde mailan non eragiten zuten, eta horrelako aldagaiak. Orduan, horiekin, hemen daukazue argazki oso sintetiko bat, bueno, zein ekintza, zein ekimen, aipatu zitzaizkigun, ikusten duzuenez, letra handiagoan daudenak esan nahi du gehiago aipatu zirela. Orduan, hainbat errepikatu ziren, Euskaraldia, Korrika, Durangoko azoka, baita ere kontuen hartu abendu inguruan ere jaso genitula hainbat ekarpen, EHZ festivala, feminismoaren inguruko, hainbat ekimen. Bueno, hau izan zen pixka bat argazki orokorra. Eta orduan, zer dagoen atzean edo zer eman zuen analisiak. Lehenengo eta behin egin genuen sailkapen bat izan zen, ikusi genuen izaerari dagokionez guk ekintzak edo proiektuak planteatu genituen, baino, sarritan aipatu zitzaizkigula baita ere eragile batzuk, eta hainbatetan. Orduan planteatu genuen, horiek ere jasotzea eta azterketan baita ere kontenplatzea modu bereiztu batean. Hiru laurdena pasatxo edo, ekintzak izan ziren edo proiektuak, eta beste laurdena eskas eragileen erreferentziak. Eta aurrez aipatutako eremu horiei dagokienez, eremu batzuetan pisu gehiago edo ekintza eta eragile gehiago, jaso genituen, beste batzutan baino. Eta bereziki, indarra hartu zutenak izan zian edo, aipamen ugari egon zienak kultura, ekonomia eta euskararekin lotutako gaiak. Segidan baita ere, hezkuntza, komunikazioa, jakintza ere bai, eta, gutxienetakoak feminismoa eta genero eta sexu aniztasuna eta jatorri eta kultura aniztasuna. Beste horietan daude, hemen sartzen ez zianak, adibidez kirola, besten, daude horko ekimenak. Eta euskerari dagokionez aipatzekoa da, euskera kategorian sartu genituela euskera gai bezala lantzen dutenak. Euskaraz dienak eta ez, baizik eta gai zentrala izatea euskera. Lurraldetasunari dagokionez, oro har, bai izan zen, nagusiki Euskal Herri mailako, nazio mailako ikuspegi batekin sortutako, ekintzak edota ikuspegi hori duen eragile batek martxan jarritako ekintzak, zien erdia baino gehiago, eta eragina zutenak Euskal Herri mailan hiru laurdena inguru. Baina bestetik baita ere egon zen beste, ekintza ekimen, heren bat inguru, bestelako lurralde mailako. Nonbaiten abiatu zienak, izan daiteke probintzi bakarra, Nafarrotik abiatutako zerbait, edo Gipuzkoa eta Lapurdiren artean, eremu horietan, heren bat. Eta bestetik agertu zen banaketa esanguratsu bat eta pisu izan zuna izan zen, iparraldea batetik eta hegoaldea bestetik. Iparraldera begirako proiektuak eta iparraldean sortuak eta hegoaldean beste hainbeste. Lurraldetasunari dagokionez, banaketa hori ikusi zen. Eta kronologiai dagokionez, 2000tik aurrera aktibo zien, ekintzak, hartu baldin bagenituen hizpide, ikusi genuen, hiru laurdenak 2000tik aurrera sortuak zirela, baino laurden bat, aurretik dagoeneko martxan zeudenak eta aktibo jarraitzen zuten, ekintzak edo ekimenak, ziren. Eta amaierari dagokionez, gehientsuenak, aktibo zeudenak, galdetu genuen momentuan ere, baino beste batzuk, aurreko urtetan amaituak zirenak. Datu hauek aztertzeko kontuan hartu behar dira behintzat bi gauza, batetik, aipamenak egiten ari ziren pertsonen memoria. Azkenean memoriak atzera askotan motz egiten du, orduan, horrek ere eragin dezake iraganeko gauzak ez edukitzearekin hainbeste eta bestetik ekintza eta ekimenak jaso genituenean, denetik jaso genuen, puntualak, periodikoak, egonkorrak, orduan puntualak zirenen kasuan, hasiera eta amaiera data bazuten dagoeneko, eta horrek ere eragiten du datu hauetan. Eta azkenik hizkuntzari dagokionez, ondorio nagusia euskararen presentzia zen, jasotako datuetan, nagusiki, euskeraz bakarrik ziren ekintza ugari, 70% inguru orokorrean eta bereziki kultura euskera eta komunikazioaren arloan zuen pisu horrek, edota bestela beste hizkuntza batzuekin, batera. Baina kasik, ekintza guztietan euskera presente zegoen. Hori izan zen, nolabait, lehenengo faseko aipamen horietatik jaso genuena, eta horrekin, aurreko martxoan, egin genuena izan zen berriro harremanetan jarri, eragileekin, aurrez aipatutako eragile horiekin, eta eskatu genien informazio hori eskutan, balorazio bat egiteko jasotako ekimen kohesionatzaile horien inguruan, gaur egun ikusten duten egoera, indarguneak, ahulguneak eta, aurrera begirako aukerak. Orduan, galdetegi ireki baten bidez egin genuen hori, ekainera arte luzatu zen, jasoketa fasea eta 25 kontraste jaso genituen guztira edo balorazio kualitatibo. Lehenengo eta behin jaso genituen, egungo egoerari dagozkion hainbat balorazio edo gogoeta. Alde batetik, ikusten zuten hainbatek, ekimen ugari, jaso zirela, aurreko fasean, zalantza adierazi zen, lehen aipatu dudan moduan, gero eta gehiago dirudi datuen arabera daudela, ala ote, beste faktore batzu daude tarteko, hor eztabaida pixka bat edo iritzi desberdinak zeuden. Bestetik, aniztasuna, aipatu zen, oso, izaera anitzeko gauzak zeudela. Hala eta guztiz ere, bazeuden, elementu batzuk, bai ikusten zirenak, nahiko presente, batetik aipatzen zen ekintza ugari praktikotasunetik sortuak, izan zirela, behar, praktikoetatik eta gizarte ekimenak pisu handia, zuela jasotako, informazioan. Nahiz eta, baita ere ikusten zen azken urteetan baloratzen zuten batzuk profesionalizaziorako joera bat ere nabaritzen zela. Eta azkenik, eraginkortasunaren inguruan ere hausnarketa ugari jaso ziren norabide askotan. Eraginkortasuna hainbat elementurekin lotu zen, iraunkortasuna, hazkunderako, aukera, eragina izatearekin eta eragina lotuta bai kuantitatiboarekin edota, jendearengan sortu daitekeen ilusioarekin eta aldagai desberdinekin, inpaktu ekonomikoa edota helburuak betetzea. Eta bestetik testuinguruari lotutako beste ezaugarri batzuk, aipatu zirenak izan ziren batetik, euskal kulturak ikusgarritasun eza edo nahiko mugatua ez ote duen, eta bestetik euskal herria kontzeptu gisa indarra galtzen ari delako susmoa azken urtetan. Bi horiek, adierazi ziren egoerari dagokionez. Eta Azkenik eskatu zen burutan hartzeko edo pentsatzeko eskaini zen zerrenda horretan edo bestela, esanguratsuak edo aipagarriak iruditzen ziren ekimen kohesionatzaile batzuetan, hau da hartzeko batzuk burutan, eta amia ariketa bat egiteko, beraien indarguneak, ahulguneak, aukerak eta mehatxuak pentsatzeko, balorazio bat egiteko horren inguruan gaur egun, ekimen kohesionatzaileek ze testu inguru duten. Ikerketan badaude guztiak, eta orain, luze ere ez jotzeko, aipatu egingo ditut, gero mahai ingururako ere eztabaidarako tresna izango diren esperantzan, edo balio dezaketelakoan, baino, jakin dezazuela ikerketan xeheago landuta daudela denak. Orduan, pixkat aipatuko ditut zein atera ziren bakoitzeko. Indarguneei dagokionez, atera zen lurraldetasunaren auzia, ekimen batzuk bai Euskal Herri osoan eragitera iristen zirela, hori beren indargune bezala baloratzen zen. Bestetik esan bezala behar errealetatik abiatuak izatea, komunitate oinarri dutenak, gai esanguratsuak eta beharrezkoak edo praktikotik, beharra nabaritzen denak izatea. Zeharlerrotasuna, ekimen batzuek lortzen dutela eta hori beraien indargune dela, baloratu zen. Helburu eta xede talde argiak izatea, berritasuna, txertatzea beren jardunean eta egokitzeko gaitasuna izatea, beren testuinguruan eragina izatea eta bertan biltzen diren pertsonen gaitasuna edo kualifikazioa edo, gaitasuna, gauzak egiteko. Aukeren edo testuinguruko ezaugarrien artean aipatu ziren, errepikatu ziren elementuak izan ziren eragileen arteko elkarlanerako aukera eta gaitasuna, bai gizarte eragileak eta baita instituzioak ere sarritan aipatu ziren. Ekintza hauek inguruan duten sarea eta babesa, gai batzuetan instituzioetatik babesa handitzen ari dela ere baloratu zen, eremu batzuetan. Etorkizunera begira proiektu berriak sortzeko edo iraunkortzeko aukera, hori baita ere batzuetan lotzen zen dagoeneko dauden proiektu batzuk emaitza positiboak emanez, beste proiektu batzuek, bide eman diezaieketela, baloratzen zen kasu batzuetan. Horrek guztiak iruditeria kolektiboa osatzeko eta elementu erreferentzialak osatzeko edo garatzen joateko aukera eskaintzen duela baloratzen zen. Eta azkenik ezin da ahaztu ikerketaren fase hau egin genuen momentuan, aurreko urteko martxotik ekainera bitartean, dagoeneko osasun krisia eta, hemen genituela. Orduan, balorazio ikuspegi positibo batetik hartuta, baloratzen zen krisi egoerak ere batzuetan aukera berriak sortzen dituztela eta egokitzeko bide berriak ere bila daitezkeela. Tartean, noski, eremu digitala aipatu zen, aukera berri moduan. Eta ahulgunei dagokionez, lurraldetasuna ahulgune bezala ere agertu zen, eta bereziki, fokoa jarri zen, Hego Euskal Herriaren, zentraltasuna eta bereziki EAErena gai batzuetan. Hori azpimarratu zen antzematen zela. Elkarlanerako zailtasunak eta elkarlanerako kultura falta ere nabaritzen zela baloratzen zen batzuetan. Eraginaren auzia ere aipatu zen, ea zenbateraino iristen diren ekimen batzuk edo zenbaterainoko zailtasuna dauden eragin errealak izateko, eta norenganen zalantza sortzen zen, hori aipatzen zen bereziki erdal komunitatean pentsatuz, hau da, erdal komunitate bat ere bizi da, Euskal Herri deitzen diogun lurrean, zer egin, nola harremandu, horrelako gogoetak ere, jaso ziren. Jendearen inplikazioa, lortzeko zailtasunak, baliabide falta ere aipatu zen, denbora, baliabide ekonomikoak eta babes instituzionala bereziki, eta marko legal eta administratiboen muga baita ere. Eta mehatxuei dagokienez, ekintza desberdinen arteko estrategia partekatu falta aipatu zen, gizarte mailan ere iparralde eta hegoaldeko, pertsonen arteko ezagutza falta, aipatu zen, kultura erreferentetan erdal eraginek izan ditzaketen ondorioak, erakunde publikoekiko, sor daitezkeen dependentzia ekonomikoak eta gehiegizko burokratizazioak eta instituzionalizazioak ekar ditzakeen ondorioak, gai batzuk lantzeko erresistentziak eta azkenik berriro osasun krisiaren gaia aipatu zen, positiboki irakurtzen zen bezala aldi berean baita ere azpimarratzen zen osasun egoerak izan dezaken eragina etorkizunean kezkagarria izan daitekela eta gai hori ere, mahai gainean jarri zen. Beraz, aurrera begira zer? Indargune eta aukerak nola baliatu galdera horri erantzuteko, aipatzen ziren batetik proiektuak egonkortu eta emaitzak zabaldu edo areagotu edo indartzeko beharra edo aukera, hori izan zitekeela bide bat, zabalduz xede talde gehiagotara edota denboran emaitzak edo eraginak egonkortuz edo luzatuz. Proiektuen arteko harremanak sortzea eta bestetik eremu digitala azpimarratzen zen, lurralde arteko desorekak gainditzeko edo kudeatzeko tresna posible moduan. Eta ahulgune eta mehatxuei dagokienez, ekimen edo ekintza desberdinen arteko estrategia partekatuak sortzea edo artikulazioak sortzea azpimarratzen zen aukera moduan. Baldintza duinak lortzeko bidean lan egitea ere azpimarratzen zen. Bestetik komunitateak lantzea eta amaitzeko euskara gaitasuna zabaltzen edo sakontzen joateko gizartean, ildo hori ere garrantzitsutzat jotzen zen eta ez ahazteko moduko gauzatzat. Eta hauek eztabaidarako ekarri nahi izan ditugun eta hausnarketarako ikerketan jasota dauden tresna eta gogoeta batzuk nahi izan ditugu ekarri, zuekin ere partekatzeko. Eta bukatzeko, aipatu nahiko nuke, ikerketan bertan ere jaso zen ekarpen bat izan zela horrelako gauzek azkenean laguntzen digutena dela baita ere, gogoetarako espazioak eta aukerak sortzen, gai hau berau lantzen joateko. Orduan, horixe zen pixka bat ekarri nahi nuena zuentzako gaur, eta besterik gabe igual mahai inguruko jendeari utziko diogu, beraiek ere edukiko dituzte eta gauza interesgarriak esateko. Arratsalde on denoi. Behin ikerketaren nondik norakoak eta emaitzak jakin ditugula, mahai honen inguruan bildu gera, ikerketan parte hartu duten zenbait eragiletako ordezkariekin, eta gai honen inguruan mintzatuko gera minutu batzuetaz. Hementxe ditugu Martxelo Otamendi, Berriatik, Erruki Ezkurra, Errigoratik, eta Aritz Zerain, Bertsozale Elkartetik. Arratsalde on denoi, eta eskerrik asko hemen egoteagatik. Hasiko gera gaiekin. Ikerketan azaldu den gaietako bat izan da Euskal Herriko lurralde bat baino gehiago kontutan hartzen dituzten ekintza ugari daudelako ikuspegia edo atera da, ez? Baina era berean baita ere Euskal Herriaren nozioa gaur egun indarra galtzen ari delaren sentsazioa baita ere. Hemen ikerketan zehaztu diren eremu ezberdinetako ekimenak zaudete, ekimenetako ordezkariak, komunikazioa, ekonomia, kultura. Ze gertatzen da zuen eremu zehatzetan, ikuspegi hori nola ikusten duzue? Martxelo? Arratsalde on, eskerrik asko mahai ingurura gonbidatzeagatik eta zorionak Aziker egindako lanagatik eta udalbiltzari lanaren egintza bultzatzeagatik. Ondorioetakoa da Euskal Herriaren nozioa galtzen ari dela, ez? Relatiboa da. Duela 100 urte zenbat Erakunde zeuden, edo zenbat ekimen zeuden, edo zenbat azpiegitura zeuden, edo zenbat ekintza zeuden Euskal Herria sortzen zutenak. Ia bat ere ez, Euskaltzaindia kenduta, eta Eusko Ikaskuntza jaio zenean ez dakit. Baina, eta Euskaltzaindia bera jaio zenean nahiko bilbotar ingurukoa izango zen, Azkuek eta sortu zuten. Beraz, ez dakit ondorio hori ez ote den, igual idealizazio batean nahiko genukeen, ez da, ez gauden egoera baten ezin, egoera hortan iristeko ezintasunaren isla, eta ez horrenbeste garai baten Euskal Herriaren nozio bat bageneukan, bazeuden erakunde batzuk Euskal Herria sortzen zutenak, azpiegitura batzuk Euskal Herria sortzen zutenak, ekimen batzuk, edo instituzionalak, edo parainstituzionalak, edo sozialak, edo gizarte eragileek ez zeuden. Lore jokoak zeuden, Espainiako, osea, 36ko gerra baino lehenago, tarteka iparraldean egiten zirenak. Orduan gizartea ez zegoen gaur bezain egituratuta, ez? Orain badago gizartea orokorrean gehiago egituratzeko joera bat, ez? Baina, enunziatu hori irakurrita, nire ustez pentsatu genezakeela, bueno, orduan esan nahi du herri honetan lehenago egon direla holako egitura sendoak eta landuak eta ez, eta horiek jaisten, joan dira. Iparraldeko komunikabideak, ez ziren bere garaian, eskualduna eta hegoaldean saltzen, hegoaldekoak ez ziren iparraldean, Zeruko Argia bere garaian, kaputxinoak eta prailek, fundatu zutenan iritsiko ziren ale batzuk, baina ez geneuzkan, bestelako, ez ikastolen elkarteek ez zeon, ez zelako, eta ez bertsozale elkarteek ez zeon, eta ez udalbiltzak ez zeon, eta ez zeon, gure txikian, eta bakite dena relatiboa dela, inoiz baino erakunde gehiago dauzkagu. Bueno, ez, dauzkagun erakundeei begiratuta ez du ematen herri bat daukagunik. Hori horrela da, igual hori da ondorioa. Dauzkagun erakundeei begiratuta transfronterizoak edo Euskal Herria sartuko dutenak ez du ematen herri bat daukagunik, ez? Baina niri kosta egiten zait topatzea bere txikian edo bere gutxian edo bere eskasian, gure azkeneko historian eta, alperrik eta joatea duela 500 urtea edo 400 urtea edo ez dakit zenbat urte. Joan beharko dugu gutxienez, pixkat, euskal kulturari bultzada bat, eman zitzaion zatik, ez da, hogeigarren menden hasieratik eta asko jota hemeretziaren, azkeneko urtetatik, ez, baina bestela daude tanta batzuk, egile batzuk, idazle batzuk daude, ez, hemen Larramendi eta Xao, eta baina bestela askoz mila ez dago, ez, orduan nire ustez konstatazio horrelago da esatea, dauzkagun egitura begiratuta ez du ematen herri bat genik, herri bat daukagunik, ez. Eta ez dakit oraingo gaia den, edo geroko gaia den, uste dut, herri honetako sektore batek irudikatu dugu Euskal Herri bat, eta amestu dugu Euskal Herri batekin, eta galdera litzateke amesten dugun Euskal Herri horrentzako bidea egiten egian, eta amesten dugun Euskal Herri hortarako, ez, hortara iristeko, nahiko zume baukegun eta nahiko lan egiten egian, eta nahiko egitura txiki gero handitzen dijoazenak, uste dut hori galdera hori gehiago dela, ez? Eta goazen abiaduran inoiz iritsiko gean inora. Ez goazen, edo goazen ez abiaduran, orain dena da ez festa eta orain dena da ez afaria, goazen ez abiaduran iritsiko gean inoiz, ez. Zuk Erruki, Hori gehiago dela. Zuk nola ikusten duzu lurraldetasunaren egoera gaur egun? Bada errealitate bat edo amets bat gehiago? Bueno, nik Errigorako esperientziatik hitz eginen dut, ez? Eta, Martxelok dionaren haritik, bai, agian erdi errealitate, erdi amets, ez? Baina bai, Errigoraren hasieratik eta Errigoraren filosofiaren ardatzetako bat hoi da, ez? Eta gainera begirada guztiz aldatuta, hau da, ni aurretik ere herri mugimenduan eta bila naiz, eta beti egiten zen, ez? Igual, ez dakit nola esan, baino esparru politenetik edo errexenetik edo gainontzekoei esan nola egin behar zen, eta Errigora justo jarri du erdigunean, ez? Orain hain modan dagoen hitz honekin erdigunean zer eta Nafarroako zonalde ez euskalduna, ez? Bai Herribera eta bai, Tafalla Lizarra inguruko. Eta hasieran bagenituen, gure dudak, gure kezkak, ze, bertaratzen ginenean ere, ezin dugu ahaztu Nafarroan duela 90 urte hor ze gertatu zen, eta oraindik ere, bizi-bizirik daukatela, ez? Egun hain, ospetsua den COVIDaren inguruko beldurra, pues han oraindik ere politikoki eta pues euskaldunen, ez? Los vascos que vinieron, los vascos edo horrelako zerbait oraindik ere bizi dute. Ba, pentsa, ez? Kunetetan eta oraindik ere jendea. Orduan hori izan genuen hasiera baten eztabaida xume bat gure aldetik, ze egia da hasiera-hasieran, ba, bueno, ba, Bizkaiko amodio guztiarekin, baino bi eroen kontua, ni tartean, gipuzkoarrak ez, eta jarri genuen begirada Erriberan, eta jo, han hanka jarri genuen lehen egunetik, ze ongi etorriak izan ginen, ze adeitasunez tratatuak izan garen, eta orduan ba, argi geneukan, ez, gure erdigunean guk jartzen genula, betidanik, edo bueno, betidanik, ez, askotan ematen du nire hatxe, beti hola egiten da, ez dakit betidanik, edo nik ezagutu izan dudanetik behintzat, ahulgune bezala ikusi izan den eremu, lur eremu bat, ez, lur zati bat, edo Nafarroako zonalde ez euskalduna, zona no baskofona edo batzuk, definitu zuten hori, ez. Orduan guk hasiera hasieratik esan bezala hortik Euskal Herrira, ez? Eta argi geneukan gure filosofian bi ardatz edo, elkartzen ginula, eta bat zen lurra eta euskera. Lurra zergatik? Pues, eremu horretan izugarrizko lur sailak daude, ba, garai baten asko lantzen zirenak eta bueno, ez, pues, egin den politika ekonomikoaren bai, horregatik eta, pues, pixkat utzia zegoena, baina batzuk berriro, ez, apostua egin dutena hori berartzeko eta benetako bizia emateko, eta horrekin lotu nahi genuen, ba, zonalde euskaldun hortako euskalgintzako hainbat eragileekin, ba, nola elkarlana egin, ze gure herria hori lurra eta hizkuntza da, eta argi daukagu. Eta orduan bildu ginen AEK ikastolen elkartea eta Sortzenekin, eta jo, pues ez dakit patua izangoen, edo oso ongi egin genituen gauzek, uste dut ongi egin genituela, zentzu baten, ba, oso ongi abiatu zen, eta oso oso pozik gaude, ez? Orduan, pues, jakinen duzue guk, urte osoan lan egiten dugula, baino bi, puntu edo importanteak ditugula, bat, abendun inguruan, ba, egiten dien saskien kanpaina, ez? Nun jasotzen den ehuneko hogeita bosteko diru aportazio hori zuzenean euskalgintzara doa, eta gero ja martxoa eta maiatzaldea, ba, olioa eta kontserben kanpaina. Eta hor berez, ez doala diru poltsa bat, ez, euskalgintzari, baina bai euskarari kriston, bultzada egiten zaiola, ze, bueno, pues etiketatzen da euskeraz, harremanak gero eta gehiago daude euskeraz, telefonoa hartzen dutenen, ekoizle batzuekin ja euskeraz hitz egiten dugu, orduan aurrera pauso politak eman ditugu zentzu horretan. Eta ja bukatzeko politena izan da, ba, iaz aurkeztu genuen agerraldia edo ekimena, ez, Errigora barruan dauna, nun, argi daukagun zonalde horretan euskera plazara ekarri nahi dugula. Eta hori nola egiten da? Pues, modu ezberdinetan behar dutenen horiei lagunduz, ba, ekimenen bitartez, diru bitartez, ba, bueno, ez, pixka bat belarriak zabaldu eta beraiek ze eskatzen duten entzun eta erantzuteko prest egon, ez? Eta horretan nik uste dut, ba hori, oso txukun egin dugula, eta orain bai bukatzeko, azpimarratu nahiko nuke gure kasuan behintzat, urtean behin egiten den auzolana kutxa horiek eta betetzeko eta horrek badula kriston pisua harremanetan. Eta oso harreman naturalak eta sortu izan direla, pues, Lekeitioko jendea eta Ablitaskoa. Edo Irungoa eta Cortesekoak, ez? Ba, igual berez ezagutzen ez zirenak, baino, bueno, holako, lan egun gogor baten, ze lan asko egiten da, ba, benetan mimatu eta goxatu eta harreman horiekin lortu izan dugu, ba, benetako lagunak gehiago. Eta, bueno, ba, ezagutzen ez genituen txoko eta lekuk, ba, ezagutzea ematea. Oso ondo. Ba, pixka bat hoi da. Eskerrik asko. Aritz, zuk uste duzu Euskal Herrian, ekimen eta eragile txiki asko egoteak, arriskua edo abantaila suposatzen duela kohesioari dagokionean? Bueno, arratsalde on, lehenengo, denoi, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Nik uste dut, Bueno, kohesioaz ari geanean, ba, elementu hau, hainbeste elementu egoteak, Martxelok esan duenan haritik, indargune o potentzialidade bat erakusten du, ez? Gero beste kontua da, elementu horiek denak, eta hemen ateatzen da, ez, estrategia partekatuak badituzten, ez dituzten, baditugun edo ez ditugun, eta zenbaterainoko kohesioa dagon elementu horien artean, ez? Baina nik uste dut aberastasun handia dagoela, ez? Pixkat, kulturan ikuspegitik begiratuta ere, lan hontan agertzen dira, bueno, helduko diet bi idea nagusiri bat, Martxelok esan duena hori ere, ez, Euskal Herri kontzeptu hori pisua galtzen nahi oten dan, nik uste dut pisua galtzen baino gehiago diversifikatu egin dala, ez? Eta hainbeste eragile, hainbeste ekimen egon da, bueno, bakoitzak gure Euskal Herria edo gure alea amestutako Euskal Herri hori iristeko guretik egiten diogu, ez? Orduan, igual garai batean gehiago goazan Euskal Herri bat, irudikatzen genuen hori, ez? Igual politikoa, juridikoa, administratiboa izan daitekena, orain nik uste Euskal Herri gehiago ari direla sortzen, aniztasun hortatik, bakoitza bere alorretik ari dana, eta dagoela Euskal Herri euskaldun bat, Euskal Herri kultural bat, Euskal Herri feminista bat, eta horiek dia danak, Martxelok esan duena, ez? Danak norabide berdinean jartzen baditugu, amestutako zea hortara iritsi gintezke, ez? Orduan nik uste pisua galtzen ez dala ari, ez? Eta are gehiago, esango nuke, euskal kulturaren barrun kontzientzi izugarria dagoela, ez, Euskal Herria, ez? Euskal kulturaren barrun bai individualki, bai kolektiboki, ze funtzio duten bakoitzak, ze helburu, zertan ari gean oso kontziente gea, ez? Kultura bada, kontzientzia piztaile bat, nortasun eraikitzaile bat, ez? Ta, bueno, orduan, euskal kulturan hori oso presente dago. Eta oso presente dago, bueno, bere alde zeatik ere bai, ez? Hizkuntzari oso lotutako zerbait, ja euskal kulturaz ari naiz gehiago zentratuta, ez? Hori ere debate bat dago, zer da euskal kultura, zer ez da, hori EKT-erako utziko dugu, UESIrako utziko dugu. Baina, bueno, kontzientzia handi bat dago, sortzen dan eta kultura bizitzen duen hizkuntza hori eta eremu hori, ba, gurea dalako eta hor dalako kultura bizigarria, ez? Eta horren kontzientzia handia dago, lehen esan duten bezala, ez? Orduan hori, zaintzea, nik uste pisua, Euskal Herri kontzeptuan pisua oraindik, handia dela kultur sektorean behintzat, ez? Eta gero, bueno, kultur globalizazioak eta, azterketan ateatzen dean mehatxu dexente badauzkau. Baina uste barne mehatxuak ere badaudela, ez? Orokorrean beste puntu bat, beste idea bat atea dana, ez? Ikusgarritasun eza hori igual da kulturari ze zentralidade ematen zaion orokorrean, ez? Eta ez zaio ematen zentralidaderik herri hontan, ez? Igual kultura, lehen esan bezala, nortasun eraikitzaile horrek, incluso herri hontan daukagun historia daukagulako baita ere, beldurra ere ematen du, ez? O arriskutsu bezala ikusten da, eta igual gehiago sustatzen da entretenigarri funtzio dun kultura bat, ez? Eta kulturak berez beste funtzio askoz ere potentiagoa du, eta hemen evidente izan da, kohesio elementu oso oso importantea dela, ez? Ez da kasualitatea, ba, ia 25%eko ekimen o ekintzak, ba, kulturan kokatu izana, ez? Hala da. Martxelo, zerbait esan behar zenuen? Ez, komentatu nahi nun, Errigoan aipatu zu, ez? Eta Udalbiltzak antolatu ekitaldi baten gaude. Nik gogoratzen naiz, kohesio horren bidetik, Errigonan aurretik, egon zen Udalbiltzak izan zuen eraso judizialen aurretik, oso kanpaina polita, ez? Milioi bat Zuberoarentzat. Gogoratuko zate adin pixka bat daukazuenak hemen. Oso segumen polita izan, gero etorri zen, eraso judiziala eta hura gelditu nintzen, ez? Eta, bazen elementu bat gainera, jende askori esaten ziona, ez, pentsarazten ziona, ez, ba, ze gertatzen da Zuberoan, ba, Zuberoan gertatzen da hiltzen ari zaigula, eta orduan, bazen hor, ez, bizkortze sozioekonomiko kultural bat emateko orduan diru asko zen, milioi bat, ez? Eta gero, lehengoarekin lotuta, nik nahiko banu, diseinatu, nola ez egituratu Euskal Herria, egingo nuke Euskal Herriko komunikabide publiko batzuetan, editore batzuekin eta zuzendari batzuekin, ez beti kazetari guztiekin, ikusten ari garena. Eta dagoen erreferentzia dantza hori,. Dato batzuk EAE Nafarroakoak, gero kontsideratzea Euskal Herria bakarrik EAE hiru probintzia direla. Bueno, gainera ez gea ados jartzen ez da izenarekin, ez dakit nola deitu. Ez gea jartzen himnoarekin, ez orain gure izenarekin, ez gea ezertan ados jartzen. Nola ematen diren pandemiaren datuak lehendabizi Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabakok, gero Espainiakok eta gero Nafarroakok, eta kontentu ez dituztelako ematen Murtziakoen ondoren, kasu batzutan. Ez duzu ikusten, daunikan logika bat, ze gero atatzen da kazetariat eta esaten du ez temain baten esaten dute Euskal Herrian, eta Hego Euskal Herrian, 25garrena da hilabetean, eta bezperakoak, eta bi, bezperako informatiboan zen EAE eta gero Espainia eta gero, ez? Eta nik nahiko banu, osatze bidean dagoen proiektu bat desmembrazio bidera eramatea da, orain egiten ari den gauza bat, normaltasun guztiarekin, onarpena ere handiarekin, esan nahi dute batzuk kejatzen gara, betikoen aurrean, beti ari gara erreita egiten mezetara datorren jendeari mezetara ez datozenen gatik, baina claro, hemen denak datoz mezeta, eta orduan, ez, beti izan da hori alperrikakoa dela erreita egitea mezeta datozenei ez datozenengatik, ez? Iritsi behar dugu ez datozenengatik. Eta sortzen ari da azkeneko urte hauetan, belaunaldi berri batzuk ari dira sortzen normaltasun guztiarekin irudikapen horrekin, ez? Eta atxaga izango da urte batzu barru ikasle batzuentzat EAEko idazle bat. Ez da euskal idazle bat, ez da Euskal Herriko idazle bat ere. Zet, Euskaldunen artean, Euskal Herria hori amestu dugun teorian, ez? Dugunen artean gutxieneko referentzi batzuk adostea eta denok joateko pixka bat bide beretik, ez? Ze bestela alperrik da gu ibiltzen hemen bueltaka gero eskolatan edo albistegi baten nahi baldin badira erabat bereizten eta erabat urruntzen eta erabat, jarrera ze horrekin, ez? Eta ja, balitz gainera daudela denak norabide, baina esaten dizuet, hurrengo baten, hurrengo ere topatzen duzu bat esanez, Euskal Herria osoan da ez dakit zenbat garren. Eta hurrengoak beste jarrera daukalako, Hego Euskal Herrikoak zenbatzen ditu. Eta bestean, horren beste EAen eta horren beste Nafarroan, ez? Nik jarriko dizuet adibide bat. Euskal Herriko finantza erakunde batek, beste batzuk ere bai, baina batek egiten ditu, proiekzio finantziero ekonomikoak hurrengo urterako, ez? Eta aurrengoak eta hurrengo urterako. Kalkulatzen du ehuneko horren beste joko dela ekonomia, eta, ez? Eta beti ematen zituen EAE hegoaldeko, EAE eta Nafarroa. Hurrengo urtean EAE eta Nafarroa. Eta guk nahi dugu lortu Hego Euskal Herrikoak batera jarri eta horren beste haziko da Hego Euskal Herriko, ekonomia eta horren beste lanpostu sortuko dira Hego Euskal Herrin. Eta gogoratzen naiz behin konversazio pribatu batean esan geniela. Aizue, zuek datu hauek nahiz eta zuen erakundea horrelakoa delako eta zaindu behar delako Nafarroako gobernuarekin harremana eta gero ireki nahi duelako Ablitasen sukursal bat eta orduan igual ez diote baimenik emango, guk hori ulertzen dugu. Baina zuek datu bat daukazue, datu horiekin egin dezakezue irakurketa bat Hego Euskal Herrikoa, nahiz eta gero publiko ez egin, baina guri pasa. Holaxe izan zen konbertsazioa, guri pasa eta guk Hego Euskal Herrikoak emango ditugu, zuenetan oinarrituta. Ze, claro, datu hauek, porzentual hauek ez dira bat zati bi, ez? Bueno, bai, damazkigu 3-4 bat urte, ematen ditugula guk erakunde horrek pasa, erakunde finantziero horrek pasatzen dizkigu guri Hego Euskal Herriko datuak. Eta gero, lehen aipatu dudan komunikabide publiko horietan segitzen dute ematen EAEkok eta gero Nafarroakok, eta gu saiatzen gara ematen, ba, Hego Euskal Herriko. Eta Hego Euskal Herriko ekonomia haziko da datorren urtean, Itxura txarra du, 0,2. Eta horren beste lanpostu sortuko dira, ez dira desegingo dira, ez? Orduan, batzutan gauza batzuk lortzen dira kejatzeaz aparte ondo dauna, gauzak bilatuta, egonda, insistitu. Nik gogoratzen naiz, hezkuntza sailburu batekin ere, lortu genuela, zera ez holako bera estadistikoa da eta matematikoa, eta orduan, ofizioz, eta orduan lortu genuen baita ere Euskal Herriko zatika ematen zien datu batzuk, Nafarroako eta EAKok, ze ez aprobetxatuta gaindegiko jendea hemen dagoela, gaindegia azkeneko urte hauetan datugintzan egiten den lana ikaragarria da, konfigurazio hortan, konfigurazio horretan, ez? Ze guk, gure eguneroko lanean, Emakundek ematen ditu bere datuak otsailean, Nafarroako bere homonimoak ematen ditu apirilean, Iparralden ez dute ematen. Guk, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabakok ematen ditugunean, nafartar irakurlek haserretu egiten zaizkigu. Eta Nafarroako ematen digunean, haserretzen zaizkigu iparraldekoak, ez? Eta, gaindegiek kasu askotan eta arlo askotan ari da lortzen dato bateratze hori, eta orduan ematen digu aukera, zea, baina, hiru administrazio dauzkagu, bakoitzak ematen ditu bere alorreko datuak Nahi duenean eta komeni zaionean edo okurritzen zaionean, eta gu hortxe ibiltzen gara. Gaur ematen dugu zenbat frigorifiko sartu diren iaz EAen, pum, aurreko zenbat saldu diren Nafarroan. Iparraldean ez dira frigorifiko saltzen nonbait, ez dute sekula albiste hori ematen. Orduan, batzutan ere bada medio gaina daukagu ardura berezi bat, ze, claro, zuek egiten duzuen lan hori guk ematen dugu, zuek egiten duzuen lan horren berri ematen dugu, eta bestek hemen zaudeten guk ematen dugu. Ez orduan, gure ardura ere bada aldeun gehienetan bateragarri diren datu horietan, edo guk lortuta, edo gaindegiak egiten duelako lan hori, edo ikerlari batzuk egiten dutelako, edo erakunde finantziero batekin insistitu eta gero, gaur egun patxada guztiarekin ematen dizkigute eta kariño guztiarekin ematen dizkiguten datuak. Eta esan batzutan elefantea mugitzen da karga txiki bat eman da. Beti ez da derrigorrezkoa zentral nuklear baten karga sartzea elefanteari mugitzeko, batzutan mugitzen da karga txiki bat eman da, batzutan da, ez? Konplize bat bilatu eta orduan, eta gu baukagu ardura berezi bat, horretan, gu dauzkagu Baionako, ez dakit neri begira daude, baina Baionako gure kazetariekin dauzkagu pelea batzuk datugintzan nola eman da, nola ez eman, eta, bueno, hola da, baina, bueno, presioa egitea eta, zenet, komunikabide publikoetan zeiten badute ematen urre pandemia hontan, zeiten badute ematen EAE, gero Murtzia, eta gero zea, eta gero, Nafarroa, Ipar Euskal Herrian datuak lortzea oso zaila dira pandemianak, jendeak kexatu beharko du, jendeak koloreak da beharko dizkio editore horrei. Eta gaude orain garai baten, orain nola ez daun modo haserretzea, denak gaude orain eskutik helduta, orduan zaila da, eta ea bueltatzen gean, gutxienez batzuk haserretzea eta beste batzuk esatea, bestela. Bai, bueno, dela datugintzan edo beste hainbat eremutan, lurralde edo eremu administratiboen arteko desoreka hori bada baita ere, ikerketan azaldu den beste gai potentetako bat, ez? Adibidez, Erruki, zuen eremutik, bueno, Nafarroatik edo zuen eginkizunetik, egunerokotasunean, desoreka hori nabaritzen duzue, leku batzutan lan egitea edo iristea zailagoa dela? Ez, eta borobilean esaten dut ez, eh? Eta hola esaten dut, ze lehen esan dut, guk begirada justo aldatu egin dugu, eta batzuk ahulgunea edo ahuleria ikusten duten toki hortan guk kriston indarra ikusten dugu. Orduan begiratzen diogu nafar, hegoalde edo erdialde horretatik Euskal Herrira, eta orduan horrek indartzen gaitu, eta indartzen gaitu, lehen esan duten, gauzengatik, ez? Gure filosofiaren ardatzetako, bat lurraldetasuna delako, eta argi geneukan, hasiera hasieratik, ez? Gaina, ni naparra izanik, naparra eta eremu onenean, esan nahi dut Leitza ingurukoan, euskalduna, abertzalea, ez, izatea erresa den toki batekoa. Baina beti begiratu izan diogu hain erresa ez den toki horietara paternalismo itxusi batekin, ez? Eta uste dut Errigoran asmatu dugula paternalismotik ihes egitea eta esan bezala, hangoekin, hangoei entzun, hangoekin harremanak egin, hangoekin gu guztiak egin, baina beraiek izatea ahotsa eta, funtsa dutenak, ez? Alde batetik, lehen esan dudan bezala, gure produktuak eta lortu ahal izateko beraien beharra dugu, hango ekoizleen beharra dugu, ekoizleak, besoak irekita hartu gaituzte, euskara uste baino hurbilago sentitu dute eta beti kontatzen dut, ez? Hasiera hasieran tokatu zitzaidan Arronitzera joatea. Eta joaten nintzen beti familiarekin, ze egiten da urtean behin olioaren inguruko la tostada edo jai bat, eta txiki txiki da nik joaten nintzen, baina, pesta egune bezala. Eta tokatu zitzaidanean hango ekoizle batekin, hitz egitea joatea hasierako urtetan eta hola, jo, pues, isildu behar izan nintzen, ez? Ze ni ari nintzen nahigabean edo ohitura txar batengatik lekzioak ematen, eta Angelek esan zidan, jo, mi chica, es que yo hace 30 años que hice la apuesta de llevar a mi hijo a la ikastola de Lizarra, y era el único en todo el pueblo. Ez, orduan esan, ze ari naiz ni, esparragoak oso goxoak egiten ditu, piperrak oso goxoak egiten ditu, eta hala ere ni saltzen ari naiz, berak aspaldian erosi zuen, historia bat, ez? Eta esan nuen, jo, batzutan ze importantea den, orain deitzen zaio asertibitatea eta holako hitzak erabiltzen ditugu, ez? Baina hor gu geu jartzea eta ikustea, hortik begiratzea eta ikustea ez dela dena guk uste genuen bezala, eta oso egingar bat ekimen potente, eremu. Hori, ez, ahul horri, horietan edo, eta berdina gertatu zitzaigun agerraldia, ez, agerraldia prestatzen hasi ginenean, ba, argi geneukan bakoitzaren funtzioa oso ongi definitu behar zela eta norberak hartu behar zula bere funtzioaren muina. Orduan, ager Navarrodun, ez, erromatarra jarri zuten izen horren, ba, Tafalla inguruko batzueken eta bildu ginen, eta beraien interesak entzun behar izan genituen, eta beraiek zer behar zuten eta ze emateko prest zeuden, eta gu ere elkarlan horretan eta ez, harremantze horretan eta, ba, guainiken bidea marrazten ari gara, baina nik uste dut oso fruitu politak eta ugariak emango dizkigutela. Eta beraiek izango dira pixka bat, ez, xixatzen dutenak eta hor aitzen direnak, eta Euskal Herriko gainontzeko herri zein herrialdetatik, ba, jendeak erantzun egin beharko du, eta erantzuten ari da, inongo arazorik gabe. Orduan, gure sensazioa zentzu horretan positiboa da, eta badakigu, nahiz eta guk hori planteatu, ba, egun egiten diren Nafar gobernuak egiten dituen politikoa linguistikoak eta ez direla apenas aldatu, eta horrek ere kriston traba dela guretzat, baino beraien indarra ikusita eta beraien gogoa ikusita benetan egingarria dela sinestuak gaude, eta pixkanaka, pixkanaka ematen ditugun pausoak hori erakusten digute. Orduan, lurraldetasuna ardatza, dudarik gabe, eta gainera nafar eremu horretatik Euskal Herriari begira. Bai, eta paternalismotik kanpo berriro ere esaten dut. Guk badezakegu, beraiek badezakete, badute lurra, badute lan egiteko gogoa, badute harremantzeko gogoa, Euskal Herriekiko atxikimena izugarria da. Nahiz eta moduak eta, pues bueno, beste leku batzutan eta baino zailagoak izan, baino posible dela sinestuak gaude. Hori da. Zuek, Aritz, zuen kasuan, ikusi duzute eremuen arteko arrakala hori, eta hala bada nola lortu duzute gainditzea muga horiek? Bueno, gure eremun, uste bertsolaritzan, ez nuke esango nik arrakalaik bada honik, gainditzea lortu, bueno, sorreratik, pixka bat Erukik esan duena, lurraldetasuna, zeharlerro edo zentraletako bat bezala da, guk kulturan kokatzen gea, euskaraz egiten dan kulturan, euskalgintzan kokatzen gea, evidentemente hezkuntzan, hainbat eremutan egiten dugu lana, baina hiru ikuspegi zeharlerroan ezinbestean proiektu guzti dituztena bat da lurraldetasuna, bestia belaunaldi artekotasuna eta bestia da feminismoa, ez? Orduan alde hortatik sorreratik lurralde artekotasunari garrantzia handia eman zitzaion eta ematen zaio, eta pixka bat Erukik esan duna, ez? Paternalismotik ahaztuta, pixka bat hemen jartzen du, ez? Muga kulturala jartzen du, ez? Eta horri igual buelta eman behar zaio, eta ez da muga, aberastasun kulturala da, ez? Bueno, guria herri txikia da, baina realidade oso diferenteak kulturalki ere, hori ondo dago, baina oso realidade, baina hori aberastasun bada, eta baina lekuan lekuko egoera hori asko zaindu behar da. Gure kasuan adibidez, Araban edo Bizkaian edo Gipuzkoan bertsolaritza ez dago berdin, egoera soziolinguistikoa ez dago berdin, egoera soziopolitikoa ez dago berdin, ez? Orduan, bertan dakite zein dan egoera eta bertantik hasi behar dezu lanian, ez? Eta denon artean osatzen dugu. Pixkat ikuspegi hortatik da, bueno, bisio oso bat ematea, lekuan lekuko egoera kontutan hartuta bisio oso bat sortzea, ez? eta hori izan da, bueno, Bertsozale elkartetik eta egin deguna, ez? Arrakala ez dago alde hortatik, bai onartu behar da, EA zentrismoa aipatzen da hemen, eta leku guztietan bezala badago, eta hori saihesten saiatu behar dugu. Bertsolaritzan kasuan are gehiago esan genuke, askotan gipuzkoar zentrismoa ere badago, ez? Orduan, bueno, kasu horietan, erne egon behar duzu eta beti zaindu behar du, ez? Bueno, Euskal Herriko Bertsozale Elkartean ikuspegitik behintzat uste dut nahiko ondo kudeatzen dela. Eta, bueno, sekretua hori da, ez? Erukik esan duena, ez? Lurraldetasuna ardatz nagusi bezala jartzea, ez? Eta, claro, gero gure kasuan ere elementu kohesionatzaile oso potenteak dira, ez? Bai bertsolaritza edo kultura lehen esan dugun bezala, euskera, lurraldetasuna bea, orduan, bueno, elementu horiek ere kohesioan laguntzen dute. Ados. Bueno, kohesioaz hitz egiten ari garela, azken hilabeteotan gertatu denak, koronavirusak alegia, ba, bueno, azkenean oztopo izan da horrelako ekimenen ba, egunerokotasunean, ez, mugak itxi dira, jendea telelanean aritu da, eta bar, egoera berri honek nola eragin diezaioke euskal herritarrei orokorrean eta euskarari baita ere, Martxelo? Nik ez dut uste bereziki, ez behintzat eremuen urruntze hortan eragina daukanik, bai, nabarmena ikusi da hezkuntzan nola inguru erdaldunetan dauden ikasleek nola galdu duten hilabete hauetan euskararekin harremana, eskola itxi denean, etxetik lan egin dutenean, esan nahi dut, Euskal Herriko eremu erdaldun askotan D eredu edo B eredu batzutan zeuden, ikasle horiek zeukaten harreman, euskarazko harreman bakarra hola hitz egitekoa eta, eskolan zen, eskolako lagunekin edo irakasleekin edo zenbat, ez hori, bueno, hori hezkuntza adituek, aspaldian, azkeneko hilabete hauetan askotan azpimarratu dute eta salatu dute, eta hori kezkagarria dela. Bestela ere nahiko egoera linguistiko, soziolinguistiko kaskarrean daudenak eta eremu bakarra eskola zen hortan, eskola kontaktu eskola hori ez digitala konplikatua da. Ez dut uste bereziki hola kalte berezi ingo dionik. Idea garbi daukatenen kasuan, ez dut uste koronavirusak egingo dio kalte denoi bizitzaren esparru guztietan, ez? Baina ez dut uste bereziki hezkuntzaren kasuan, bai, nabarmena da. Eta gero egia da, jendaurreko ekitaldi asko, ez diela egiten ari, eta bertan behera uzten ari diela gauza asko, eta, bueno, baina zeren guri eta Italiako poetei bai, zeren guri gertatzen ari da leku guztietan, orduan ez dut ikusten nola, bereziki ez. Digitalizazioak, zuen kasuan, bueno, digitalizazio beharrezko horrek, ez, koronavirusak eragindakoak, ez dakit zuei nola eragin dizuen, azken urtean. Bueno, lehen Martxelok esan du batzuk ja ez garela haserretzen edo, nik badaramatza 6-7 hilabete ja haserre bizian, eta pasatzen zait, Errigorako alkatxofak jaten, oso goxoak dira, eta hola oso haserre nagoenez, esan duen da, prestatu, bai azpikoakin eta haserre bizian nago, ze gauza asko ez ditut ulertzen, eta bueno, sin más. Eta digitalizazioa, gure kasuan, zer nahi duzu esatea, izan zen, salbatzeko modu bat, ez? Ze guri eragin zigun konfinamentua justo bigarren kanpainaren hasieran, ez? Olioa, kontserba, hau, kriston jaleoa hor. Jendearen beldurra, ia da jendearen beldurra ere, jasotzea joateko puntuak ez dakit zer, bueno, egia esan hor dauzkagun pertsonak oso oso ongi lan egin zuten eta primeran atera zitzaigun, baino bai hasiera baten eromena izan zela. Eta pena ematen digu, aurten abenduari begira, gauzak dauden moduan edo, bueno, ez, legea dagoen moduan, ez, esan dezakegu, ziur aski auzolana ez dugu eginen, eta niri horrek pertsonalki kriston mina ematen dit, ze oso egun polita da. Pentsa dezagun, hau dena pasako dela, hemendik bai jendeari esaten diot, nire, harrikada, ez, esaten dute gazteak gaur egun. Krisi honek, ez, Nicolás Samardo uste dut zela, barrura begirako leihoak dokumentalean esan zula, bera espetxean zegoela, ez dakit ze filosofoaren liburua irakurtzen ari zela, eta Grezia, bueno, griegoz ez, krisia aukera berri bat dela, ez? Orduan, jo, ni horri heltzen diot, eta esate, bueno, a ber, hau guzti honetatik asko ikasten dugun, edo gutxi, edo zerbait ikasten dugun behintzat, eta kontsumo ohiturak aldatzen ditugun, Errigora bezalako, ekimenei, ez, heldu eta benetan, merkataratze bide berriak irekitzeko baliagarriak diren eta benetako hausnarketak egiten ditugun eta benetako apostuak, ekoizleak mimatu behar ditugu, ekoizleak, ekoizten dituzten elikagai osasungarriak, bertakoak, gure sistema immunitarioa, ez, indartzeko baliagarriak izango direnak eta, behar beharrezkoak ditugu, eta uste dut hoi gero eta evidenteagoa dela, eta pixkat naturari, Begirada bat eman, ez? Ni herri txiki txiki baten bizi naiz, 51 biztanle bizi ga, eta martxoan gure etxeko atarian aspaldian ikusten ez genituen animaliak ikusi ditugu, ez? Eta orduan esan duzu, jolin, pues, honek zerbait esango du, o esan beharko du edo. Orduan, goazen hau guztia, krisi hau guztia aprobetxatzea, itxi zaizkigun ate batzuk betirako ixteko, baino merezi duten beste ate handiagoak eta zabalago batzuk ireki eta gauzak benetan errotik aldatzen hasteko. Oso ondo, mila esker. Bueno, amaitzen juteko ja amaitu behar dugula eta gaiz pixkat aldatu Aritz, hizkuntza ere aipatu da beste, bueno, Euskal Herriaren kohesioaren mapa hori, ekimenen mapa marrazterakoan, ez, gehienek euskera ez ardatz, baino bai erabiltzen dutela, ez? Zure ustez, posible da Euskal Herri mailako proiektu bat izatea euskera bere oinarrian izan gabe? Bueno, igual ez naiz ni egokiena hau erantzuteko, ni bertsolaritza, bueno, euskera, bueno, badaude, ez, mundun beste adierazpide batzuk, baina, bueno, euskeraz egiten dan jarduera batetik nator. Nik uste, nortasun aldetik, Euskal Herrian euskerak presentzi ezinbestekoa dula, eta alde hortatik, zail itzen zait hori irudikatzea, ez? Baina, bueno, ja, azterketan aipatzen da, zoritxarrez, herri hontan, euskeraz ez dakin, jende gehiago dago dakina baino, ez da, horietaz ezin da ahaztu. Orduan nik uste dut, estrategi guztitan, da ekimen guztitan, Euskal Herri mailako ekimen guztitan, hori ere zeharlerro bezala presente eduki beharreko zerbait da. Ez dakit nola jartzen duen, ez, azterketan horiek gana iristeko, bueno, ezagutza zabaltzeko, euskeraren ezagutza zabaltzeko, ekimenak hori eduki behar du, ez? Eta, bueno, gure kasuan ere hori beti presente dagoen zerbait da. Hor beti bi norabidetako ahalegin egin behar da, eta herri hontan, euskalgintzan dabiltzenak dakite ondoena, bueno, gure euskalgintzan kokatzen gea, baina zenbat kostatzen da jende hori erakartzen. Nik uste dut proiektu orokor bat eta Euskal Herriko proiektu orokor batean hizkuntzak ardatz izan behar duela, bai edo bai. Bueno, bukatu aurretik Martxelo, zerbait. Uste dut, gauza dela gu nahi duguna eta ez da posible dena, ez? Osea, euskara balio, gure hizkuntza da, gu nahi dugun hizkuntza da, Euskal Herri euskaldun nahi dugu, ez? Baina euskaratik abiatuta kohesio bat ematea zaila da, euskaratik bakarrik abiatuta zaila da dauzkagun kopuruekin, dauzkagun euskaldun kopuruekin, eta dauzkagun hizkun eta ere kopuruekin. Ez zer gehiago bilatu beharko da osatuko duena, beste gauza da guk ez genuke nahastu behar nahi duguna eta ez. Posible da Euskal Herri bat euskararik gabe, bai. Beste gauza nahi duguna edo ez, baina Irlanda daukazu. Oraintxe beteko dira 100 urte, estatu bat da. Irlandarra dira, irlandar sentitzen dute bere burua, baina beti erakutsi zigun, Txillarde izarrak erakutsi zigun zela ez eredua zela, ez. Goazela ez eredua. Eta gero ikusteko gauza batzuk aldatzen ari direla, euskal ikaskuntza da erakunde bat, ez dena nabarmendu urtetan, ia mende baten ez dena nabarmendu Euskal Herri osoko kontzeptu bat eukitzeatik, eta azkeneko urte hauetan zuetako batzuk egongo zineten igual, edo, garatu du, azterketa serioa, seguraski Euskal Herri hontan, Euskal Herrian inoiz Euskal Herriari buruz zein den, azterketarik seriona eta multidisciplinarrena, 800.000 aditu bildu dituna 3-4 urtetako gogoeta baten, eta aurreneko aldiz erakunde horrek hartu du hori nazio ikuspegi oso bat, hizkuntzarena, debate gehienak eta eztabaida gehienak euskaraz eman dira, belaunaldi oso berri bat dator euskalduna dena, teknikoa dena, aditua dena, eta orduan horrek aukera eman du, euskaraz egiteko, eta ikerketa gehienak ez denak, baina ikerketa eztabaida gehienak euskaraz, egin dira. Euskal Herri osoko kontzeptu batekin erakunde horrek, 100 urte euskal erakunde horrek sekulan izan ez duen bezala. Beraz, eta nik ez dut orain dela 22 urte euskal ikaskuntza bat, esan ezkio egin beharko zuelako gogoeta bat Euskal Herri osorako, eta euskeraz euskal ikaskuntza bere buruari deituta ere arraro begiratu zigutenak, eta ni sekulako satisfazio hartu nuen, ikusi nuenean lehenagotik ezagutzen nuen beste euskal ikaskuntza bat nola irtu den lanean, modu serio, profesional, tekniko, espezializatu batez, Euskal Herri osoa hartuta, eta gainera eztabaidarako eta lanerako hizkuntza nagusia euskara egin da, euskara izan da. Baina beti ari gara esparru horrekin, jende tipologia horrekin ari gara. Gertatzen da, erakunde horrek eman duela azkeneko zuzendaritza hauekin pauso bat, orain arte hemen gabekoa. Baina beste kohesio bide batzuk topatu beharko ditugu, ez, hizkuntzaz aparte, Bestela, daukan, ez da nahiko tresna izan, ze 70% ez daki. Beraz, zaila izango da. Bueno, amaitzeko ez dakit zerbait gelditu zaizuen, esateko gogoarekin edo zerbait, ez? Ez dakit zuek galderaren bat daukazuen, parte hartzaileentzako. Inork ez, bueno, ba, honekin orduan, amaitutzat emango dugu mahai ingurua eta ikerketaren aurkezpen hau. Eskerrik asko Aztikerri ikerketa aurrera eramateagatik. Benetan espero dugu aurrera begira hausnarketarako tresna bat izan dadila. Eta, bueno, eskerrik asko zuei baita ere parte hartzeagatik, zuen ikuspegia emateagatik. Jakin dezazuela, bueno, lehen esan dugun bezala, ikerketa gaurtik aurrera edo, bueno, bihartik aurrera ikusgai egongo da, Udalbiltzaren webgunean. Denok, honi buruz gehiago sakondu dezazuen, nahi baldin badezue. Eta hoixe, besterik ez, eskerrik asko denoi, etortzeagatik.